Esango nuke lehenik eta behin ezin dela mundu mailako mugimendu feministaren historia kontatu, izan dalako tokian ezberdina. Eta noski kontatu da olatuen logika batekin, niri personalki ez zaitena bat ere gustatzen, olatu horietan beti daudelako absentzia asko, bai? Eta bereziki feminismo dekolonial o antikolonialek egin duten kritikatako bat hori bada, ez? Gure mendebaldeko ikuspegi dun historia horretan, ez ditugula beste gauza asko kontatzen, ez? Orduan, hasteko eta behin olatuena da mendebaldean mugimendu feministaren historia kontatzeko dakagune modu bat. Sexu bereizkeria gaur egun ulertzen dugun moduan ezartzen da ilustrazioarekin batera, ilustrazio garaian. Eta horre gainera, Frantziako iraultzarekin batera, dator industrializazio prozesua edo iraultza. Lehenengo olatua izango litzateke iraultza frantsesa. Niretzako oso importante, hor dakagu Mary Wollstonecraften liburua, oda Maria Shelleynen Amaren liburua, eta Vindicaciones y derechos de las mujeres, eta bai da gainera uste dute Rousseauri erantzuten eta Rousseauren matxismoari erantzunez, eta iraultza frantsesan emakumeak antolatu egin ziren. Eta horre ontzian zenbait autorek, bereziki nobleziarekin edo lotzen zian hainbat emakume, haien eskubideak nolabait galtzen dituztenean erantzun bat ematen dutenak. Emakumeak irakurtzeko aukera izan zutenak ordura arte, grupo literarioetan biltzekoak, hauta beste, hor badago, badaude emakume batzuk, nolabait kritikatuko dutenak ilustrazio garaian ezartzen den berdintasunaren, anaitasunaren eta ideia arrazoiaren, monopolio hori hasten danean, zenbait emakumek erantzun bat eman zuten, esateko, gizonen eskubidetzat identifikatu zianak, ez ziala eskubide unibersalak, hor subjektu asko falta ziala. Orduan, termino horietan, eskubideen definizioan. Lehenengo olatuak esaten du emakumea behar ditu eskubide berak, eta orduan nahi ditu gizonak legalki dituen, herritar bezala dituen eskubideak izatea. Botu eskubidea, legalki orduan zaudenak eta emakumeek ez dituztenak. Horrek izan zula nolabait ondorio zuzena sufragismoarekin, eskubideen termino horietan, mugimendu sufragista nagusiki bildu zalako, Estatu Batuetan, edo antolatu zalako, Estatu Batuetan eta Inglaterran. Espainian 32an lortzen dana, toki batzuetan 19. mendean lortzen da, eta beste batzuetan 20. mendearen hasieran. Lehenengo oleada izan zen sufragistarena, eta hori, Inglaterran eta Estatu Batuetako gehien bat ez bakarrik, baina garrantzi gehien izan zuen mugimendua. Gero niretzat, salto egin daiteke 20. mendera. Hor daude ere mugarri ezberdinak, Simone de Beauvoirren bigarren sexua liburua askorentzat izan zen, pizteko modu bat, baina beste askorentzat izan zen, ezakit urte batzuk beranduago, Angela Davisek idatzi zuen liburua, Bigarren olatuak zena esaten du, emakumea eraiki egiten da, lehenengo olatuak ez duen esaten emakumea eraiki egiten da. Lehenengo olatuak esaten zuen, hau gizona dira eta gu emakumea gara, eta hori ez dago auzitan jartzerik. Eta beraz, haiek dituzte eskubideak eta guk ez, baina guk ere eskubideak nahi ditugu. Bigarren olatuak zer dio, emakumea eraikitzen da, eta gizarte diskurtsoek, eta gizarte praktikek, eta gizarte hezkuntzak, eta gizarte erakundeek sortzen dute emakumea. Eta horren ondorio dira
gure zapalkuntzak. Beraz, ze jarri behar du gauzitan? Ez eskubidea izatela ez, ze eskubideak gizarte erakunde horiek sortzen dituzte. Jarri behar ditu gauzitan, gizarte erakundeak, gizarte diskurtsoak, gizarte praktikak, emakume izateko modu bat eta bakarra ez eraikitzeko. 60-70 hamarkadatik aurrera uste dut badagoela gaur egun ezagutzen dugun mugimendu feminista horren estanda bat mundu mailan, kontrakultura mugimenduekin, nazio askapen prozesuekin eta bat egingo duna. Bigarrena, abortuarena, Frantzia izan du nik uste dut gehien, baina ez bakarrik baita ere Inglaterran eta estatu batuetan asko bigarrena. Lehenengo eta bigarren olatuek emakumea dute subjektu. Hirugarren olatuak zer dio? Ez du zertan emakumeak subjektu izan. Feminista da subjektu nagusia. Ez, genero sistemak eraldatu nahi dituzten pertsona horiek eta genero disidentearen imaginario hortan sartzen diren pertsona guztiek egiten dute ekarpena feminismoan. Ez delako emakume borroka bakarrik, ez bada, genero eraikuntzari loturiko sistema oso bat, eta genero eraikuntza horiek deseraiki behar dira. Eta orduan egiten da subjektu anitzago bat. Eta hirugarrena nik esaten dut oraingoa. Oraingo olatua eta ez dut ulertzen nola batzuek esaten dute, gaur egungoari esaten diote laugarrena. Nik esaten dut, baina nun dago hirugarrena, nik ez dut ikusi. Behin ere ez, nik bakarrikan hiru horiek ikusten ditut. Zer gertatu da? Ez dakit laugarren olatu batean gauden edo ez, baina kontua anizte prozesu, gizartea geroz anitzagoa da, mugimendu geroz gehiago daudelako, migrazioagatik, egoeragatik eta bar, orduan egin dira subjektuak geroz gehiago aniztu. Laugarren olatu batean gaudela, anizte hortan, ikuspegi globalago batetik ari garelako orain, eta gerozta eragin globalagoetatik ari garelako, agian bai, baina agia da, nik ez du alagarri olatuen urratxo horiek zertan diren. Olatuena, niri ez ditze hainbeste funtzionatzen, ez dakitelako noiz hasten dian, noiz bukatzeian, zeren arabera izendatzen dian olatu eta orain gauden laugarren olatu batean edo ez. Bai ikusten dut momentu honetan Euskal Herriko mugimendu feministari begira, eskubideen aldarrikapenak egon zirela, gizarte erakunden kritika hori egontzela, transfeminismoaren urratsera ere iritsi ginela eta subjektu anistasun hortara ere iritsi ginela, eta orain beste urrats bat egiten ari garela, hain zuzen ere dekolonialetatetik pentsatzeko gure praktika. Egia da, dekolonialitatetik gure praktika pentsatzea dakarrela olatuak alde batera uztea. Hain zuzen ere, dekolonialitateak ekartzen duelako esatea ez pentsatu mendebaldeko pentsamenduaren arabera, ez pentsatu pentsamendu moderno baten arabera, eta pentsamendu modernoak eta mendebaldeko pentsamenduak sortu dituen kategorien arabera, gizon, emakume, zuri, beltz, moderno, basati, zibilizatu, ez zibilizatu. Pentsamendu mendebaldarrak eta europarrak sortu ditu kategoria batzuk mundua ulertzeko, eta kategoria horien arabera eraiki dugu historia. Eta kategoriaren arabera ere, feminismo europarrak eraiki du olatuen ikuspegi hori.